Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaretak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 8 dugu, astelena, eta gaurko elkarrizketen tartean lehenik eta behin Patxi Urrutiarekin izanen gara gaurkotasun gaiak lantzeko, eta zaratak tartean gaurkoan jokoz mintzo izanen dugu futbola ikusteko aukera, Burlades eta Pamplonaren arteko norgehiagoka. Hori baino lehenago egunero bezala, Aitziberriturriarekin lerroburu nagusiak ikusteko aukera izanen dugu. Arratsaldeon Larra, hauxe dira gaurko egunak utzi dizkigun titular nagusiak. Politika kontuekin hasiko dugu gaurko albistegia omenaldi batekin hain zuzen ere. Iruñeko udaleko alderdi guztiek bat egin dute Tomas Caballero UPNeko zinegotzi ohiari Iruñan egindako omenaldian, eta kil zuenetik 19 urte bete diren egunean. Politikakin jarraituz baina euskararen zonifikazioa dugu albiste. UPNek eskatuta zizur zendea eremu ez euskaldunera pasatzeko aukera aztertuko dute. Gehiengo osoa du alderdia zizur zendean, eta osoko bilkuran aurrera ateraz gero parlamentura iritsiko da eskaera, eta gero gobernuak hartu beharko du ardura aldaketa hori gauzatzeko. Beraz ikusteke dago zertan geldituko den afera. Aurrera jarraituz, Txeukona senegaldarra txantrean gelditzeko eskatu dute bertako bizilagunek atzo egindako manifestazioan. Eta arrazoiak herri ekimenak euskal presoen aldeko aldarria zabaldu du Iruñeko Aldezarreko kaleetatik. Aurrera jarraituz, Ezkabako kartzelako iesaldea omentzeko hainbat ekimen antolatu ditu Nafarroako gobernuak. Iruñako udalak gaztaroaren eta urtzaroaren lehenengo plan egitasmoa aurkeztu du, helburua haurren eta gazteen eskubideak ziurtatzea. Eta Iruñako udalakin jarraituz, emakumea aitzindarien parkeko 6 emakumeak ikusarazteko informazio panela jarri ditu Iruñako udalak aurrean erran bezalaxe. Eta albistekin bukatzeko futbolean, betiko lepotik burua du Osasunak, jipoia jaso du Valentziaren aurka Mestaian izandako norgehiagokan. Eskerrik asko Aitziberriturria, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariari dagokionez, gaurkoan Frantzia protagonista ia egunkari guztietan bezala, Europa proiektuak aurrera eginen du Le Penen aurrean Macronek lortutako garaipenarekin. Gure zibilizazioa jokoan dago, honelaxe dio Frantziako presidente berriak, abstentzaren arrasto nabarmenarekin bozken bierenak lortu zituen Emmanuel Macronek, eta Le Penek aberrizaleak eta munduzaleak ekaineko hauteskundeetara eramanen ditu. Macronek 75% lortu zuen bozkei dagokionez, eta Le Penek berriz 35%. Argazkiko protagonista gaurkoan Osasunako jokalariak ditugu, izan ere Valentzia 4, Osasuna 1, galdu egin zuen berriz ere, oso irudi txarra eman zuen talde gorritxoak eta gol zaparrada jaso zuen. Bukatzeko, beste albiste bat nabarmenduko dugu, Barkosek dieta irregularrak kobratu bat zituen, UPNek bere dimisioa eskatuko du. Eta aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin, lerroburu nagusian ere Frantzia protagonista nagusi, Macronek ultraeskuina gelditu du Frantzian eta Europazaleak baretu ditu. Frantziako presidente gazteena izanen da Emmanuel Macron, 39 urterekin, Le Penen aurrean bozken 65% lortu zuen. Iparraldean gehiengoa Macronen alde bozkatu zuen. Argazkian Louvreko eremuan emaitzak ospatzen ageri zaigu Macron. Eta beste 3 albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik salaketak biolentzia matxistagatik 19 hasi dira aurten, Osasunaren hiltzorian hondamendi berri bat eta argazketa guzki dugu goiko aldean, eta bukatzeko Barriolaren agurra 19 urte profesionaletan egon eta gero.
Eta Gara egunkariarekin aurrera eginez, Frantziako protagonista nagusi presidente berria hortxe dugu argazkian, Macronek Eliseoko atea itxi dio Le Peni. Alderdiri gabeko hautagaiak aurreikuspenak bete zituen, bozken 74%arekin garaipena lortu baitzuen. Le Penek bere aitak 2002an lortutako bozkak bikoiztu ditu eta iparraldean Macronen arrakasta aipatzen dute ere Gara egunkarian. Editoriala honen ingurukoa dugu gaurkoan, hautestontziak ez da arazoa, alde batera uztea, baino horixe dela diote arazoa Gara egunkariko editorialean. Eta bestalde beko aldean eta lerroburu handi batean, atzo olatu erraldoia izan zen gure esku dago kantolatutakoa, 150.000 bozka baino gehiago izan ziren antolatutako herri galdeketetan, eta bukatzeko kirol kontuak Barriolak 22 eta 21 batekin bere karrera itxi du. Eta bukatzeko gaur berri egunkaririk ez dagoenez astelenero egiten den moduan, Euskal Herri Irratiko Lagunen agerkaria landuko dugu. Lehenik eta behin eraso sexisten aurkako salaketak 19% hazi dira azken urtean, bestalde idazkari nagusia hautatzeko primarioak eskatu dituzte, EAko hainbat militantek. Eta bukatzeko azken asteotako kirol protagonista dugu, Abel Barriola, hauxe diote bere adierazpenek, jendearen arreta bukatuko da, baina hori azken finean egoa da. Maiatzak 8 dugu gaurkoan astelena, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko gaurtik aintzina ikusgai Iruñeko udalak emakume aintzindarien parkean, aintzatesten dituen 6 emakumeak ikusarazteko informazio panelak. Aurreko ostiral goizean egindako aintzatespen ekitaldi publikoan izan ziren udalaren ordezkariak, senide eta lagunak eta zenbait emakume talde. Eta bestalde, haur eta nerabeendako lehenengo planak ekintzak eta lan ildoak bateratuko ditu adingabeen eskubideak eta garapen pertsonala zein soziala bermatze aldera. Udalak prozesu partizipatibo bat abiatu du 4 urteko plan hau egiteko eta 2018ko erdialdean onartzea aurreikusten da. Eta udal kontuekin aurrera eginez, egun bat falta da Iruñeko udalak antolatutako tailerretan izena emateko, espezialitate bakoitzean gehienez 15 ikasle egonen dira. Sormen eta industria digitalean dauden aukerak mintzagai izanen dira asteazken honetako kongresuan, baluarten izanen da kongresu hori eta oraindik izen emateko plazak libreak daude. Eta flamenkoa izanen da protagonista nagusi Iruñean astelenero Kondestable jauregian, ekainaren 5 bitartean, tailerrak, hitzaldiak eta ekimen ugari egonen dira musika estilo honen historia hobe ezagutzeko. Bestalde mundu mailako giza eskubideen hilabetea ospatuko da Iruñean, maiatzean, zineforumak immigrazioak sortutako heriotzak izanen dira besteak beste landuko diren gaiak. Eta aste honetan mendi eta abentura astea izanen dute Sanduzzelai auzoan, 4 proiektzio izanen dira astelenetik ostegunera, arratsaldeko 7:30 Zibiboxean. Iruña alde batera utzita joan gaitezen Antsoen aldera astelenero egiten dugun moduan, deialdia bake epaiaren kargua betetzeko horretarako 15 egun balioduneko epea ireki da, iragarki hau Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunetik hasita maiatzaren 3an argitaratu zen, beraz 15 egun data horretatik hasita. Eta bestalde Nasubinsa alokairuen poltsari dagokionez, zure etxebizitza hutsaren truke dena emanen genizuke, orain diru laguntza bat ordainduko dizugu 3 hilabeteko errentaren adinakoa. Deialdia zabalik dago interesa duen ororentzat. Eta bestalde gurasoen eskolako lantegiak 2017ko udaberriari begira antolatu dituzte, egitarau osoa udal web orrialdean daukazue, datu eta xehetasun guztiekin. Eta bestalde 2017ko lurraren kontribuzioaren lehenengo 6 hilekoari dagokionez,
helbideratu gabeko ordainagiriak 2017ko maiatzaren 5 arte ordaindu ditzakezue. Antsoain alde batera utzita joan gaitezen oraingoan Aranguren aldera. Ilundainek eskaintzen duen lorezaintza tailerrean parte hartzeko izen ematea irekita izango duzue maiatzaren 10 arte. Eta bestalde Mutiloako kontsultategiko birmoldaketarako eta handitzeko lanen kontratazioa eginen da, aurkezteko lekua maiatzaren 23an bukatuko da udaletxeko bulegoetan. Eta beste deialdi batekin aurrera eginez, kulturako teknikari lanpostua aldi baterako kontratazioarekin betetzeko izengaien zerrenda hautaproben bidez eginen da, lehenengo froga testa eta bigarrena garatzekoa 2017ko maiatzaren 16an egingo da. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera, judo jardunaldiak eginen dira maiatzaren 13an, Lagunak kirol instalazioetan izanen dira goizeko 10:00 aurrera. Bestalde trebakuntza saioak parke bio-osasungarrietan eginen dira apirilaren 26an hasi ziren eta maiatzaren 17an izanen da azkenekoa. Interesdun orok doan jasotzen halko dituzue, argibideak bai eta trebatzaile adituek lagundurik prestakuntza saioak. Eta bestalde pegatina lehiaketa izanen da baita ere, berdintasuna eta tratu onak lelopean Barainengo festei begira, artelanak aurkezteko epea apirilaren 24tik maiatzaren 12ra izanen duzue. Magazinaren lehen zatia alde batera utzita, orain elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu, gaurkoan kolaboratzaile batekin egoteko aukera izango dugu Patxi Urrutiarekin gaurkotasun gaiak lantzeko. Eta bukatzeko zaratak tartean gaurkoan jokoz mintzo izanen dugu futbol norgehiagoka Burlades eta Pamplonaren aurkakoa.